Gaur plato berri honetan, ja mitikoa den Divina Komedia izango dugu gurekin. Vomitorium aurkestera etorri zaigu, Maider Lazkanorekin batera egiten duen showa. Ongi etorria, Divina Komedia! Kaixo, berriz ara nire etxean bezala sentitzen naiz. How are you, my darling, aspaldiko? Estudio honetan. Oso ongi nao, oso posik nao, arrakastatan igerian beti moduan, oso bai. Guapa nago zesan neiken. Oso guapa zaude. Ikusi zaitu denean ditxe, wow. Osa, platoan izan dugu glow up, baina zuen izan duzu pixkat glow up bat. Hau esaten dozu etenean, beti gelditzen da oso politxa, baina nire burmuña yeah. Inmediatamente doia como al antas. En plan, ahi ze guapa zauden orain. Lehen super itxusia nintzen. Hori da, lehen susto bat zinen, eta hoin ez naz bihurtu, ahi ze ongi, eta ni, dai. No, baina, ez baina, zupeti esan duzu, ez zinela pixka bat, zure tokea zegoen hor pixka bat como mal. Ez, como mal. Eta orain ez dago mal, oza, toke hori ja galdu duzu. Eta badakitzu, danarekin gertatzen zaidala. Bai. En plan, nau super arro esatiana del mal gusto, i del trash, i del no seke, eta jantzten doala edo zein gauza, eta berdin jatela, eta ez doela eramaten. Eta gero, norbaitxek zate duzta, jotia, eske berdin jatu nola jantzia, eta digo, ke? Ja. Nola ez dozu esaten nazela como super glamurosa momentu da. Daukot como batalla unire barnean, baina hai. Baina ez da mantendu hori, baina ez duzu jendeak... Ez dut jakin nahi. Claro. Bai. Jendeak ez du ikusten glamur trash hori, ez? Hori xe da, eta gero guapa normatiboagoan nagoenean, ez dut usten hauen ikin joiz. Baina esfortzatzen nazenean guapa egoti arraen esan daigun, nahi dut munduko pertsona bakoitzak esatea. Claro. Esatea jo gaur zehon gin, Josu. Baina gaizki txun da ez esan. Claro. Ez esan, hori gara dezuretzat. Baina gainera dago zu pixkat look Halloween pixkat. Bueno, beti komaruan, bai. Gaur naiz, satan. Ikusi dozu Los Simpson doia zenian Drakularen gaztelura. Ez? Bai, badoia ez da dago Barnes bere bata gorraixak egintaz eta dozea peinau komo marikita. Zanaz pixka bat hori. Ez apeinau komo marikita, no? Erosi dut, esan beharra dagoa, erosi dutela Miguel Biurrun atelierrean, panplanaren berdigunean, kristoneko talentua doen, nire lagun min batek egindakoa da, eta hori oso berezia. Eta ez daukat, ez zerazpian. Bai, sustorik badau mesedez abixatuko dira. Bai, tiak edo agertzen baldin badira, lasai, Instagramen moduan zentzuratuko ditugu. Hori xo da. Hemen, liberalak bai, baina sin bat. Female nipple. Eta horrela. Ze ongi, eta ber, zer munduz konta iguzu, ze ja, pixkat ezagutzen zaitugu, baina, egin horrek ezpen txiki bat. Ba begira, baina... ez baina usut ezagutzen ikusentzulego maitea, bizi bazarete, como arroka baten azpien. Nire izena Divina Komedia, naiz dragartista bat, komedia eta humore gilea. Eta hainbat proiektutan sortutan nago, tarak kuinaren bizitza da pixka bat, non txekia, han talentua, eta goiaz beti como lanbila, de hecho nire representanteak esaten dit. Dela oso komplexua nire karrera eramatia, porque zuk musika talde bat badukotu zeiten dabe musika, baina nik iten dut lo que pague. Claro, claro, claro. Dan da buena telebista programa bat, elkarrizketa bat, edo que no pagaiz, baina bueno. Edo komedia, edo show, edo tal, orduan nago posible zaidaten alde guztietan, eta aurkitzen baina duzu, mesedez eta horre ikuskizunera, seguramente oso divertiga baia izango da. Mira, pues beste egunean esan zidaten, kompainia antzerki, kale antzerki kompainia bat pasakaiez mimo eta egiten dutena. Eta ez daite inoro kurritzen esango diet. Divina Komedia, dale, pasakaiez. Bai, nongo goan zango, desde luego, en el aspecto drag. Niri antzestia gustatuko litzaidake, baino bi arazo dauzkat. Lehen da bizikoa usteot nahuela oso enkasei jauta. En plan, ez dut inbiar de el cazador de Caperucita, bakizu, en plan, inbiot bakarrik como de mala, edo ez dut inbiar ezer, ez. Eta bigarrengoz, ez dut feedbackik nahi. Nahi dut aktuatzia, esatia nire gidoia, esatia dena ondo dauela, ematia Oskarra eta zatia nire etxera. Ez dauko zenborai kritikantzako. Ba, zorte hon. Ez la historia interminable. Ni horretzen naiz, gazteago nintzenean, era como que feedbacka behar nuen, esnitzen beharra, ez? Baina gero dago momentu bat non jendaia pasatzen da gehiagi feedbackarekin. Como unkatu berri dut xo bat nago reventauta. Ja, oza, egin dut desente,
ja, osea, etxera joan nahi dut, ez, pues beste gunean freskoago zinen, orain... Ixildu ahi, bai, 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 osea... Beira, bi gauza, lehen da bizi, Maiderrak eta biok gaur hemen nago nire lagun min eta humorista gile lagunarekin Maider. Ez dago Maider, baina Maider agertuko akreditu ditan, ze berez... Hori xa, ez dago planuan, porque oso lotxatia da, orduan dugu... Sí, sobre todo lotxatia. Hemendik bi metrotara nire peluka bat horrelazten. Baina, berak ekin proiektu orkestu behar dut eta esto. Baina, honi buruz, Maiderrak eta biok badauku como fija sinu hau, porque behin ikuskizun bat monologoak egiten eta tal, eta bukatu ginen, eta ikuskizunaren hosta, en plan tabernaren showa eramaten zoen tipua, eta horri zan gure gana libreta batekin. Eta nire, barkatu, jo, apuntatu eto nahi, eta igual pentsatu... Apuntatu eta gauzak ezatera nola egin gure lana, jendiai asko guztetan jako. Eta bi gauza esan behitxut, lehen da bizi, tipo honen kristoneko intentzinioan azalka. Cristóneko intenzioan aseukan eta lagundu egin nahi zuen, baina tu nole digas a tu madre como se hacen los hijos. Ja, sobra, bai, bai. En plan, eta ez naz la madre aspektu honetan, porque biok lankidea gara eta postu berdina egiten gau, baina lehen da bezi alderdi itxusia esan biot, dala nik eta Maiderrak berak baino beto ingeniula, eta gero alderdi politxasaterakoan, uste dot kritikak ez duela zentzurik kontekstutik kanpo, eta ez da kontekstu ona, justo ikuskizuna ondoren, edo ikuskizuna bitartean. Hombre, bitartean ja, ni te cuento. Egon naz drag showetan, non urtetzen zare hasieran, urtetzen zare bukaeran, eta erdialdian bagestigilean dauti bat esaten, jo, ikus zaitxuto beto beste egun batzutan, edo jo, atera, konfunditu inzare momentu honetan, zetako. Ja. Uste dozu hau dala nire bizitzako lexio hau jasotzeko momentua. Eta gainera, hobekuntza ez dago hobekuntza tarterik, hemendik gero da, en plan, ez dago hobekuntza tarterik, porque duela 15 minutu izan. Claro. Amaitu da! Bai. Ostras, eh? Ba, dukot, uste dut, artistatik artistara kritikatu daiteken kontekstu bakarra, da oso lagun minak bazarete, eta ondionez. Eta galetzen, baldima dizute. Bai, hori de base. Ez baldin maizute galdetzen, eta zerbait baldin mala super sobra uste duzula, esamar duzula, bale, ados. Baina, berez, ez baldin maizute galdetzen, pues pertsona horrek ez du behar zuen feedback. Total. Ez? Edo gauza como, bez dakit, jo, itxaso, esalantzak ditxut, porque dauko show bat en el hogar del jubilau, eta eruen biot monologo hau, sobre nola gustatuko leitzadeak nire amoña hiltzia erantziak obretako. Ja. Eta nabil galdetzen. Hori da. Igual esan zeike, bueno, igual eman beste hueltatxo bat, edo no seke, baina ezin da zu esan, oie, inbio zu mierda hori. En plan, ezin zare hasi, hola, ezin da, bilatu behar da kontekstua. Baina hon generalian bebai, adibidez nire kritikoik zorrotzenetarikoa, nire ama da. Bueno, bai. Porque nire amak dauko gaitasun bat bere familian dala haien iritzia ematia oso gustoko daukatela. Bai. Bai, orduan da, jo, elo ditu inzare, eh? Bai. Ikuste, xei hilabete ikusi gabe. Jaia zure bizita pertsonalean. Bai, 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 xei hilabete ikusi gabe. Jo, sorpegi da, katzu, ez da suitzen ondolo. Baina da, iritzia eman arren. Bai, bai, bai. Orduan urtiekin ikasi dut hau distantziatzera eta ez afektatzera, baina bihar dudatenean oso erabilgarritxada, porque badakit, porque hemen dau beste ekstremua dela zure lagunek dorau bitzutela pildora bajo toda la circunstancia. Orduan, bihar dudatenean, como benetako feedbacka, itzaitan dira makin. Eta moa joten da zure xoak eta ikustera? Etorri da, noiz baino, behin baino gehiago, kostatzen zaio, porque normalian ira marrasatekoa da, tanik arrasaten ez dut aktuatzen. Arrasaten aktuatu da nian, etorri da, beti? Vale. Eta gero kostatzen jako, pues, porque ez dago egidatzen, eta ikusmen zailtasun batzuk ditxua, zekor kitxu bidau bere bidea eta bere hola. Baina organizatzeko gaitasuna doko gunean, beti etortzen da. Eta euneko laro eta marrian, izugarra guztetan jako, eta kritika bat badauko benetakoa da. Asi que ez da como maltzurra, da bakarrik honesta. Bai, inevitablemente. Nik uste amak direla nahiko honestak, batzutan mingarria izan daiteke, ez amatik jasotzen duzun feedbacka, ze azkenen sentimendu hori dago eta oso garrantzitsua da askotan, ez? Gure senide edo maite ditugun pertsonen iritzi hori, ordan gehiago sentitzen dugu ez, koma una dela gaile berdin zaitz esaten didan, ez? Total. Baina igual senideak eta... Eta azkotan mina emoten dugu, porque badakitzu egia dela. Bai. Eta da, como, no, amazazpi pertsona honik ez duzti esan nada, porque son muy decorosas. Bai. Eta da bizi erreserbatzen, baina zuk ez duzu erreserbatzen. Bai. Eta oin, mehaztun baula mentira, deke inore zan konturatu. Ja. Bai. Oin ja konturatu inzae, mierda, egon isilik, ja. Bai, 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 bai. Que guai. Baina, bai,
Hey ho, bai, vale. Bai, horrela da bizitza. Bizitza da. Tanio la cuenta soy, bat zutame, bueno. Min gaina oskatu biet, egoteko isilik. Oaintxe bertan bezala. Eta orain, a ber, konta iguzu ez, sortu duzu horrelako movida berri bat, Maider eta zu ez, enkaten ja, bueno, lehenengo txintxarrin egiten zenituzten, bueno, open mic-a. Bai, La Muerte de la Comedia. Hori da, baina orain, katakarak eraman duzu, La Muerte de la Comedia. Horixe da, hasi gara, izugarrizko arrakasta izaten ari da, dena bezala. Igo gare, igo dugu pixkatxo bat maia katakarakera, porque geneukan... Publiko alurrean eserita. Hoixe da. En plan, eski ezin zan. Que monologuak oso honak die eta asko gustatzen zaizkigu eta todo tal. Oin bai, baliabideak geroz eta gehiago, obia. Osa, behiru, zuek platuak inbezala. Total. Zuek platuak, nik eman nahi nian nire lehengo monologua. Eta konturatu nintzen, mundu osoak zaukola ulki bat. Mundu osoak entzuten eta ikusten zauela, porque ere mu altu bat da. Benetako esenatoki baten goian igotan hauela. Ojo, ez dut txintxarri desakreditatu nahi, porque haren ateak ireki ziguten. No, super guai, eta azteko... Zerotik azten ginenean, ez ginuten kobrau ez ererez, kristoneko, nola esaten da, como fraternitatia eta kamaraderia, somatu gau beti txintxarri tabernean. Oin bai, gure lana da, gure ikusleentzat oberena bermatzea. Eta ez dugu igo, igo dugu kalitatea, baina ez dugu igo sarreren presioa. Asi que, torri alde zuten ean. Bai, iten ditut gauza asko nire bizitzan, diruarengatik La Muerte de la Comedia ez da bat. Bai, ze guai, eta dago oso guai. Eskerrik asko. Nire superfan. Eskerrik asko. Bai. No, izugarri guztoko daukate da. Zuga bai, bai, Maider. Lokartu egin da, horre, wik hori horrazten. Ai, Maider, ez maiat dago Londresen, bera. Bai, Londresetik itzultzear dago, Maider. Itzultzear, zer dago, ba, Londresen, hain beste La Muerte de la Comedia bat, edo zer dago, hain jarrantzitsua. Uste, bere bizitza privatutako detaileak ezin ditxu dela. Ez? Hemen kompartu. Dios, nintzen usado mengeun dela. Eh? Salvamen geundela uste nuen. Bai, bueno, Maider oso pozik dago, hain txabertan. Programa bateratzen da nian, dios dira. Baina grabatzen ari garen nian, Maider oso pozik dago, eta gaur ezin izan da etorri, baina espirituz... Hemen dago, primera. Eta espirituen inguruan hitz egiten. Dale, dale. Ikusi da zuen joiz, vomitorium, koma dixo, ba. Ez, baina galetu behar nizun, ze katakraken La Muerte de la Comedia aparte, balduzue beste movida bat erilkarrekin. Horixe. Iazadete, matrimonio baten moduko puntuan, ez? Bai, ni komiko, behira, humoregilearen modus operandia, edo por lo menos nire, ez dakit nola egiten duen jo, que sean txontegeriak. Baina, open mic-ak dia espazio bat non frogatu gauzak, porque monologuetan biedosu publikoa, biedosu jakin ze funtzionatzen dagoen, ze ez, biedosu esan atoki bat. Zuk praktikatu zeike monologo bat zure etxien bakarrik. Baina ez dau funtzionetan, horixe da. Ez da, antzeslan baten moduan, que jakin bitxuzu zure proiektzio eta ja, sabitz, konstantemente jolazten publikoakin. Orduan, open maiketan, lantzen dituzu gauzak itxezu, 10 minututxo, aize 10 minutu honek, venga, 15 minututxo, aio honek kendu, aize 7 minutu, bale. Ta, petatxo guzti honekin, soia sortzen komo zure showak. Eta honek die zure benetako materiala, ordu bat irauten daudenak, los que tiene Goyo Jimenez, y toda la pesca. Orduan, Maiderrak eta biok, hasi ginen open egiten, hasi ginen txik-txik-txik, idazten gure gauzatxoak juntatzen eta zan ginen, joe, ja, badaukogu rekorrirua eta badaukogu materiala badakigula ona dela montatzeko bezala gure show propioa. Eta ginen. Eta aterazen vomitorium, dala esoterismo eta zientzia ilunen kritika bat salpikauta oso humoren... Beltzarekin edo. Ez que ez gauztaten ez atia humore beltza, porque luego la gente se cree guai. Gustu txar. Se cree guai. Bai, no, daukot kristoneko batalla bat humore beltza terminarekin, porque usteot jendiak esaten dara, como, no, es que ni humorea pixkanat beltza, es que ez naiz besteak beza. Egon isilik. Grazia itxen bosu, itxen dozu grazia, eta ez bosu itxen ez bosu itxen. Mira, pues hori interesgarria da kontzeptu hau, eh? Ze gertatu zain noiz behinka, zenbait pertsonekin, de, ai, es que humoreo... Ez que, ofenditzen izu humore beltza guztoko dudalako, ez? Baina, klaro, asuntua da hori, ez bali madit graziarik egiten, ez da humorea. Oixa! Zuk egiten nahi mozu farre bakarrik, ba, orduan da, zure txiste interno bat, zure buruarekin, baina, zimaz, ez gara grazioso. Osea, hori ez da humorea. Ta igual badaz ambientiak non funtzionatzen da ben, por lo que sea. Baina,
Esan behar dut, esperientzia gaitik, aurkitu naizela, ambiente askotan, non humore beltza zan protagonista, eta komilartian jartzen dut, porque uste dut, esan behar dudana da gutxi estea benetako humore beltza, porque existitzen da humore pues, apurtzaia ego bat, edo groteskoa ego bat, eta hori bai egiten dugu. Baina egon esan ian toki baten deno, eske egiten dugu humore beltza asko. Beti izan da jendia ez dauela egin nahi ez autokritikarik, claro. Ez autobegirada edo zenik, eta nahi da benain como unos chistes rancios de 50 años. Claro. Eta da bien nahi, ez porque, pues jo que se, entzun ditut diversidade psikikoan inguruko txistiak, enmaskarauz de humor negro, diversidade razialaren inguruko txistiak, diversidade sexualaren inguruko txistiak, eta honek danak egin daitezke errespetutik, egin daitezke jakinduriatik eta esperientziatik, eta oso oso interesgarria da, porque azkenian humoria da, desgraziarekin lidiatzeko tresna bat, no seke. Baina egiten dituzunean, bakarrik, como señala hueta farraiteko, porque jaja el humor negro, egon isilik. Egon isilik. Bai, bakarrik da errespetu falta bat. Vomitorium ez da humore beltzeko ikuskizun bat. Vomitorium da aldarrikapen bat, de hecho, gure espazio eskertiar eta revoluzionario eta iraultzaileetan mal gustuarena, gustu txarrarena. No, eta hemen beste bataia bat daukot, egon nahi hemen idatzi gaik enziklopedia bat. Dale. Daukot problema bat, porque precisamente espazio konservadorietan hain normalizauta dau kafarradak eta astakeriak esatia eta kristoneko tontakeriak esatia publikoan, que ematen dau espazio iraultzaietan izan behar zelela, super zentzu, eta bai. Guztia super eroso egon deia, eta dana, eta dana, inorrez ofenditu, eta... Eta ofenditzu diana, pues asko, konotazio asko ditu. Baina gustu txarrak ba du kabida iraultzan. Badu kabida groteskuak, eskatologikoak, biolentuak, sexualak, badu kabida beti gure ikuspuntua galtzen ez badugu. Vomitoriumen dauz txiste batzuk diela, pixka bat, como tripa revolbirutekuak, baina txiste horren biktima beti die Eliza Katolikoa, patriarkatua, generuaren estupena gure gainean, Eliza Katolikoa berriro ere, porque bi monologo ditut Eliza Katolikoa inguruan. Eta hori da, en plan, egiten gabitz gauza oso satarrak eta oso itxusiak eta oso zikinak, porque haiek beba indituzten. Orduan, ez gabitz egiten ezer, gabitz dagoena erakusten. Eta horrek, ofenditzen basaitxo. Pues ez dakit, tia, ez irakurre historia, porque hor da. Oie, ze defensa polita. Ez que nau kokoteraino da mierda del humor negro. Ja, ja, ikusten zaitu. Barkatu. Ekarri bat zaitut, ni horrelako egueretan dagoenen, ekarri bat zaitut espitxauek ematera. Grabeoko zut gero. Hori da, hori da. De hecho, deitu duzti, ez dut esan behar izanik, porque txarrara hitz egin behar dut. Baina deitu didate espazio batetik, non deitzen da humore baltzan ikuskizuna. Eta non, puh. En plan, fanbinaz, porque politxa da eta jendiak majua dirudi eta no seke, eta batzutan, jende majuak bai peresa pixka bat emuten dago, baina peresa pixka bat emutu guzta fatiak. Esan bihot, eski igual nas oso txurixa, ze bantzako, kide zire, ez dut hitz egiten sobre genozidia. Bueno, baina ere, espazio horiek, oza, espazio horiek inbaditu edo, ez? Artzen baldin baditu zu, ere, ora, ari zara zure aletxoa jartzen, ez? Genozidio. Genozidio. Horixe, bera. Bai, no, eta joan nahi dut, eta de hecho nahi dut preparau, hemen daude bi, nire barneko bi pertsona, bat da artista iraultzaile kreatibo mundua aldatu nahi duena, esaten dauena, prepara monologo bat bereziki toki horretarako. Eta erakutsi ez dute, pentsatzen duzun guztia eta esan nahi duzun guztia eta utzi denak kristoneko aho bete hortz. Eta gero dau, pertsona como gizaki normal, kotidiano, alferra, esaten dauena, deitxu zaitxuste, porque esagutzen zaitxuste, egin betikoa kobrauta fan. Eta hemen daukot kristoneko dolua. Iak ez ondo daitezke revoluzionaria, depende nondi begira tu. Horregaitik, horregaitik, ez que nau como, aaaah, eta gero beste personalidadia como, badak ito zean revoluzionarioa? La inakzean. Inakzioa oso revoluzionarioa da. Eta, orduan, bueno, orain hori zaide vomitorioekin horre eksploratzen, ez investigatzen, eta noraino eraman nahi duzu edo, zein da zuen helburua horrekin? Jo, bai, zugarria izango litzateke, lehen da bizi esan beharra dago, orain goz dugun gidoia gazteleraz dela. Bale. Orduan, ametsa izango litzateke, pues, mundu, bueno, mundu osora ez, baino, nazio osora edatzea. Baino,
konkretuago esan da, baditugu hainbat ambiente gure como punto de miran. Nahi dugu joan Bilbora, Bira Retora, beti apostatzen duela como gauza xumeagoen gatik, porque ahi Janinas, pues una superestrella, baino be... jakin behar dugu noiz izan realista eta noiz izan goma fantasiosa. Gero bebai nahi dugu joan igual sinsorga espaziora irantzu berrelak montatzen duen gauza bat dela oso disidentia eta oso feminista eta alta gabiz pixka bat begira. Gero Madrilen, dago espazio bat oso txikitsua ditzen dela Teatro de Barrio bebai apostatzen dutela horako gozainatik. Porque berez, showaren kalitatea nire iritzi umil-umilean. Kristona. Osona. Kristona nire iritzi oso umilean. Zuk ikusi izu? Vomitorium ezin izan nuen ikusi. Oso berandu zaiaz, baina, bueno, bai. Elduko jatzu data. Nire ustez, showaren kalitatea per se oso handia da. Baina artisteuan badakitzu izenak dala gehien tiratzen da baina. Orduan, Divina Komedia Maider Lazkano Madrilen, ni pintxan ni kortan. Ia Pamplonan ez gau egiten, hasi que imaginau Madrilen edo Bilbon edo Donostian. Nahi izan ezkero, nahi dugu eruen, vamos, mundu osotik de gira. La caravana de las ciencias ocultas de Divina Comedia. Hori da xoa. Bueno, igual izan daitzakezue horrelako, ez dakit ezagutzen, badibiez, irantzu barena, ez dakit gantxo bat izan daiteke ez, gainera, zu harremana izan duzu, ze bere xoetan eta batzutan parte hartu izan duzu. Izan naizte lonera noiz baitz, joan nazik ustera koinziditu genuen Palau San Jordin Madonaren kontzertua. Ah, que guai! Ah, bai, urrunetik, porque gauden ja, asientuan, desan sustan Albinak, hori direntzu barela, tani, kasualidea, izango da. Eta gara, Instagrameko historietan, ei, Madonaren kontzertuan gau, eta nire. Babei, berazen. Babei izan, behira mundua. Ez, batzutan irabili daiteke ezakizer, edo ezakizer pertsona gantxo moduan, ez? Networking! Claro! Saretzea, beti egiten dugu horretaz, ez? Azkenean industrien horretan badauela, ez dakit, horrelako refierrafe batzuk, eta horrelako como zu bainiez, da, super aspergarria. Super aspergarria, baina bebai pixka bat beharrezkoa, porque ezin die... Nola esaten dut hau, berkatu, nola esaten dut hau modu diplomatiko batean? Hau da pixka bat profundo de artista. Baina, ba, dale. Zuk ez dozu uste batzuetan pertsona konkretu batzuten izena dela kalitate zigilu bat, edo kalitate faltaren zigilu bat. Adibidez. Anuntziatzen dugu, el especial de comedia favorito de Santiago Segura. Ni badakit dundik doian. Bale, bale. Orduan, pertsonen konexioak ematen dute... ikusgarritasuna, eta ikusgarritasun hori nik uste dut biharrezkoa dela, porque ezin da apostau como pertsona independiente bakoitzaren outputaren inguruan, porque batzuk ez dio ona. Bale, hori ulertzen dut, ez? Osa, diozu, show bat ikustera noa, eta honen aurpegia honen zigiloa dauka, orduan badak izan ikusiko gudan, edo bakit zer ez duan ikusiko. Edo inkluso komunitatien artian, osa, badaude artista komunitateak, adibidez, nik egiten dut lan beti, Anolindanarekin, Raquel Torresekin, Maider Lazkanoekin, badau zirkulo bat, zirkulo hori aldatzen doia, baina naiz como esena edo komunitate baten parte, eta komunitate horrek baditu bere baldintzak. Dragian berdinean pasetan da. Estan estas y aquellas. Eta horren inguruan, dependatzen da, gure ikuspuntua, gure pentsamendua, gure kalitatea batzutan, eta tal ez duruen nahi dragera, porque justo dragian da komunitate bat bastante homogenioa eta bastante simpatikoa, baina komedian asko gertatzen da. Ja, baizkin nire bat nire kriston pereza. Osa, nire etxo da... Ateratzen daiz pixkatortik, oza, edo atera nahi dut pixkatortik horregatik. Oza, ego kontu horiek edo, porque ulertzen dut diozuna, ez? Pues adibidez, niri Santiago Ezura segura bezalako pertsona bat edo bere pentsamoldea edo ez dit ezer aportatzen, ez? Edo ez dut zer ikusia nirekin orduan, pues ez dut ez da berarekin zer ikusia izan nahi edo saretze bat izan nahi. Oixa. Entendido. Baina bakero badago zurean zeko edo, pentsatu edo, egin edo, nahi duten pertsonak, ez? Eta haien artean, horrela sortatzen dira batzuetan ezakit igual komedian ezain beste, baina horrelako ego kontuak, edo horrelako... Ez que... Eta da, oso deserosoa, eta oso desatxegina, eta como que me da por culo pixka bat. Ez, bueno, ez, por culo emate maldi baniz, pues ondo baina. Bai, bueno, bera. Justo arte zenikuetan daukazue kristoneko reputazioa da izatea denok Maria Carey. En plan, denok. Denok zarete como buruti jota tenia zute. Hau da, daukazuten reputazioa. Ezagutzen zaitut zurik, estaz fatal. Eta... Ni, fatal, pues... No, justo egotik ez, baina beste bena batzutatik bai. Baina, en plan, bien. Como lo de dar por culo, bai, bai. Eta... Justo daukazute fama hori. Esan biharra dago...
Justo komediaren arloan, ba, ber, nondik hasiko naiz. Ez que ni nau bitan, ni daukot oin bakoitza, como piscina diferente bat. Ja, drag queen eta komika. Hombre, drag queenetan, ba, ero dago, como solidaritate bat, ez, dela... Ez? Danetatik dau mundu osoan. Ez ja. Nahi dut, bai, normalia... Aktivismo batetik jotzen duzu, ez? Ordoan hor dago beste... Ez da, kit, ez dago, beste elburu ezberdin bat, ez? Komunitatearen elburua da, ez da, inbeste pertsonala. No, hori bereizgarri oso importantia dela, dragak ia beti, kasuen 89an edo 95an daukola alderdi politiko bat, eta alderdi politikoa normalian toki berdinetik doia. Porque beire, izan geike, pues, más radicales o menos, baino dano gare, más o menos, daukogu gauza berdina buruan, bai ikusgarritasuna, bai errespetua, bai amodio, eta bakea, eta zoriontasuna. Eta beste alde batzutan igual ez, de hecho, justo kontrakua okurritu leike, adibidez komedian, porque ez dakit drag artista konservadoreik, bueno, badakit badaudela, baino oso gutxi dira. Hmm. Oin bai, komiko konservadoriak bai. Bota arri bat, eta rebotazen dugu saspi aldi, hmm. Komiko konservadoriak. Bai, ze, bai. Esan duguna leno, ez, erabiltzen dute espazio hori, esan analizateko haien astakeriak, bai. Eta komediaren izenburu horrekin edo euritako horrekin, ez, ba, besteko, eta orduan, pues, puedo decir esto. Esan nik beste itz komodin bat, kemen saka dakizia. Zein. Inkorrekzion politika. Aha. Fana ipikutara, benetan, ezin ja izan, eta esan bihot, oso askarat esan bihot kamerara behiratzen, nola izan bidea zerbait politikoki inkorrektua, si duela 50 urte diktadura batek inposatua zan. Te quiero decir, hori da politikak bere forma opresibuenean egitera eraman gaituena, hori da konservadurismoa eta mierda hori inoiz ez da izango politikoki inkorrektua, porque estatu kuoaren alde egongo zare beti. Konservadorea izaten. Eta hau esan eta gero, mesedez isildu humoristak, mundu osoan. Danak ni esareten denak, isildu zaitu. Ni baiter lazkan aldein dane. Ba, diktadurak ez zait gustatzen, oin bai, nina ziritzi korrektu daukon bakarra, eta errespetatu behar. Ei, bai. Ez, baina bai, bai. Ulertu dut zaten duzuna, ez? Osa, azkenean hor dago, bai, komik. No, porque beti da, no, eske hau ez duten nahi esatia zirkulo politikoetan. Ta da, en plan, gizonen eskubidean inguruan. Hmm. Ke? En plan, oain zein biozu. Berez, zirkulo politiko horreitan, jadie 10-8 gizonak die. Hmm. Orduan, ke, kual ez la inkorrekzion? Nun dau bereziki? Hmm. Ezin dut aguantau. Ezin dut aguantau, me hace ser violenta. Bai, seguro, hori bakarrik. Bai. Normalian oso modosa eta oso diskretian ez. Bai, ikusten zaizu. Eta horregatik sortu dituzue zuen showak eta zuen tokia. Bai. Oso harro nago begira. Hitz egiten gau Maidarrak eta biok askotan. La muerte de la comedia oso harro gaude, porque asko hazi gara artista moduan, eta asko elkarrekin oso laguntasun como potentia formatu dugu, eta bar. Oain bai, arroenen gauzen gauza bat, da, sortu dugun ambientia, sortu dugun atmosfera, Iruñan. Eta nola atmosfera horretatik kanpo dagoen jendeak badaki. Honek sonetan dago pixka bat gaizki, baina komedia, stand-up komedia, ez da izan disidentziaren espazio bat, demora askotan. Asi ziren, despotorrak oneskak duela biedo irurte Rakeletan eiten open bat non lehentasuna ematen zitzaien gizonezkoak ez ziren pertsonei, edo pertsona disidentiei. Jarraitu dugu horrekin Maidarrak eta biok Iruñean. Eta ambiente horrek sortzeak ekartzen dau beste ambientetik datorren norbait etortzen denean aktuatzera guri gertatu zaigu etortzea pertsona bat igual zirkulo tradizionalago eta ohituta egotea aktuatzera eta esan, bueno, deituko zagu porque majua da, en plan, ez da como horrorosua, ja, arrera da oso arraro, eh? Klasikoagoa. Arrera oso arraro da, porque esan dia de bola. Jai, en plan, badakigu... En plan, zari du gizon txuri normatio bat hor kartelean, ez du? Hori xa da. Itziar zigak behin esan zidan, zure bizitzen esan duzun gauzai graziosuena, izan zen komiko bat presentatzerakoan, esan, bueno, tipo hau oso nervioso dago gaur, baina ja espliko dutzat, que inork ez dago espero eser gizon batena gaur. Asi que, berdin dio zer itia, porque inork ez da impresionaute egon bihar gaizki egiten bada. Otra grande, Itziar ziga. Itziar ziga sartu dalko zenukete hor, la muerte de la comediako esketxen batean. Itziar ziga ezin da sartu inan. Da, aixia moduan, ezin da zu konteniru itzi, yeah, yeah.
Bai, baina kristoneko leyenda da berarekin eukiditudan enkuentro guztiak. Elkarrezketak eta. Oso peculiarrak izan dira. Egon ginen Manuela Trasobrasekin mitin batean, fan ginen bazkaltzera, da Maiderren oso oso lagun mina, komunikatzen die via fax, como Dolly Parton, de repente, porque ez dauko telefonorik. Baina... No, fax ez via e-mail, badak ez du Dolly Partonek bakal egizien da, por fax. Ba, da gure Dolly Parton da itzi hartziga. Eta... Oie, peluke horrekin malkazu Dolly Parton pixkatantza orain. Pentsatzen ari dut. Inbi dauen txiste bat oso oso itxusia. A ber... Ni elagun bat da komika, deitzen da Elsa Ruiz, eta bera emakume transgenero bat da, eta esan zuen transizionatu baino lehenago draga egiten zuela, bere xikondo ditxoetan. Eta izan zituen bi izen. Bere izen definitibua zen Noah Constrictor, dala oso graziosua. Noah Constrictor? Noah Constrictor, oso graziosua. Baina honen aurreko kandidatua zen Dolly Aborton. Dolly Aborton, Dolly Parton, Dolly... Ostras! Oso graziosua da! Ostras, oso ona, eh? Bai, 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 bai. Bai, con esas tetas de goma. Bai. Ez gira tesan nibiak diela. Guau, eta erabili zuen... Ez zuen, esen eldu erabiltzera kandidato bezala gelditzu zen, porque Noah Constrictor zen seguro dagoa. Eta ez ondo pentsen da. Ostras, pues norbaitek erabili beharko luke. Bai, hemen dike usten dugu izan hori vibra dago, como Amparo Cardiaco, eta belako guztiak. Amparo Cardiaco. Ez da zuen zun, das mordo bat. Das mordo bat olakoak, bai. Monika Galera, bai. Ostras... Da, no para, no para, no para. Dio como lehen eskuntzako txiste txarrak, baina buena ordaz. Ze guai. Eta, gero, aldibidez, ze horrein zaudete honekin, baina, karo, etorkizuna begire, osea, vomitorium eta gero, zer izango mitateke adibidez, urrengo pausua, eh? Ze hori da, komedia show bat, ez, hori izango mitateke, como, despotorroren antzeko zerbait bilbokoa, ez? Bai, bastante antzekoa, bai. Horrelako zerbait, baina beste tonu batean, eta beste... Bueno, baina horrelako zerbait, eta gero zein izango izateke urrengo pausua. Jo, ba, behira, nik dauko tarazto bat, dela egiten ditu dala Castillos en el aire, baina egunean sortzi aldiz. Pues hori da primerakoa, ze hori da daukazula energia, pasioa eta gogoa orain dik. Eta, no seke, eta begira, nik beti esaten diot Maiderri, nik nahi dudana egin berarekin da drag elementua mai gainean jarri pixka bat. Porque berez, soy un disco traio, esate bat berdina elkarrezketa guztietan, baina berez stand-up komedia oso arte ximplia da. Osa, zu, bakarrik, esnatokian, mikrofono batekin. En plan, presentazinua oso ximplea da, en el sentido de ez da elaboratua, da ximple. Vale, vale. Orduan, horretatik handitzeko eta betetzeko izugarraizko aukera dau. Vomitoriumen badaukagu esonografia, vomitoriumen badugu aktina, badugu como historia bat formatzen dena, badugu igual hasta musika, ezin dut konfirmatu ez desmentiru. Baditugu pieza audiovisualak, eta ez dut egoista izan nahi, baina dena izan da nire ideia. Orduan, niri gustatzen zaidana da pertsona bat geldi mikrofono batekin, baina zer gehiago egin daiteken, jakitea oraindik kontekstu komiko honetan. Orduan, vomitorium, baino geroago, vomitoriumen jira mundiala bukatzerakoan eta bla bla bla, pentsatuta daukat eta besatu dut hemenen esklusiba, egitea show espezial bat, nik bakarrik, ba, komiko guztiak egite duten moduan, atera da bantxontegiriak, atera da, ue, odei, neska, ez dakit bere, ustez bere izan artistuko dela bakarrik odei, hasi que atera da. Odei zuekin bala neiten duen... Bai, doko espeziala dizela Crudo, si no me equivoco, eta oso sona da, Raquel Torresek uste dut daukola beste... Bat, bakarrik bera. Beste bat, bai, Maiderrek euki behar zuen bat, eta gogoratu dut, oraintxe bertan pentsatu genuen izena, eta ez dakit esan nahiken, porque berez ondiken ez da dite. Baina, bueno, nahi dut egin bat. Eta nahi dut jakin norarte estira dezakedan komedia eta dragaren arteko muga. Porque berez uste dut muga ez dela egon behar, baina ondikan nahi dut kontsideratzea stand-up show bat, por si me premian. Ez, bai, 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 ulertzen dut horrelako fusio bat, baina, adibidez, nik uste dut ez dakit, baina gerratzen, adibidez, antzerki obra bat egiten duzunean, elementu guzti horiek sartzen dituzu, ez, estenografia, audiovisualak batzuetan, soinu ez dakit zer badak izan, baina beti da berdina, eta joaten zara honera, bestera, baina beti joaten zara berdinarekin. Baina, gero, stand-up show bat egiten duzunean, eta Iruñan egiten duzunean, toki berean, adibidez, hilabetero,
como que por cuyons pizke bat aldatu barruzu. Orduan, karo, horrek bakarren landa, bai. Da oso hundia. Hori da, openaren arazoa pixka bat. Aber, ezagutzen ditut komikoak egiten dut. Ni, noia, bi urte egiten stand-up eta erabiltzen ditut. Lehenengo, idazin nuen lehenengo monologa ondian be erabiltzen dut. Porque jendia ja astu egin zaio, así que berriro egiten dut. Eta horrela da. Autobusena, entzun duzu, inoiz? Bai. Horixe, hori da, idazin nuen lehenengo monologa. Vale. Eta, esan nahi dena da, adibidez, opena, la muerte de la comedia, hilabetero dena, ez duzu inbiar berdina. Gainera, gure premisa bada tekstu berria frogatzeko dela, ba ez egin berdina. Claro. Zandik anaiten dugu batzutan, porque ez dugu denborarik idazteko zeo ze berdia, orduan altzea zu pixkatxe bat, no seke. Eta esan dudan moduan publikoekin jolazian zaz modu, momentu erotan. Badaz komikoak publikorantz doia zenak gehiago, badaz komikoak publikoa kentzen dutela erditxik gehiago. Haien interakzioaren ez duen. Baina estilo asko daz. Baina La Muerte de la Comedia dekin, ezkenian arduratu egiten zara, eta Maiderrak eta biok gure monologuetaz gain, egiten dugu ba sarrera bat, interludio bat erdixan, deskantxora eramateko, itxiera bat azkenean. Eta orduan, arduratzen gara, porque ezin ditugu egin beti txiste berdinak sarrera. Claro. Porque jendia edan, blan, venga, bukatu da iala, ja, blan, hau da nire laugarren opena. Claro. Oin bai, Vomitorium, da show bat. Show honek, gidoi bat dauko, prinsipioz, gidoi horrekin jaio, bizi eta hil egiten da. Vale. Oin bai, gabitz kontemplatzen, ateratzea, esan daigun Vomitorium 2, gabitz deitzen hori txalotan, vale. Dala, kontzeptu berdina, historio berdina, baina gure bakarkako sekzioetan monologo desberdinak sartzia, porque eskenean goiaz eramaten, nahi badegu eraman espazio berdinera bi edo hiru edo lau aldiz, claro. Ose, jendiaren kiko pixka bat pues, berrikuspen hori errasteko. Osa, asuntoa izango litzateke, Vomitoriorekin jarraitzea eta Vomitorioren show berria sortzeko, La Muerte de la Comedian gauza berriak frogatu eta horietatik gauza hartu urrengo showa sortzeko edo. Horixe da, open mic-a da frogatzeko tokia, da gure estudioa, gure praktikasko gela. Eta gero handik ateratzen dugun gauzaiko nenetarikoak sartzen ditugu gure showetan. Vale. Eta hori. Urrengo hilabetekoa izango da... Zein da urrengo hilabetea? Bueno, guk badakiko zein den, publikoak ez dakit jakingo duen, baina urrengo hilabetekoa ja, hau ja, itxasoren kuriositatea. Vale. Izango dira gauza berriak edo nik uste entzunak izango ditut edo ez? Igual atal batzuetan... Bai, porque entzun dituzu gure monologo asko, orduan ja badakitzu claro, estatistikoki bat. Entzun zaituta gehiagi. Bai. Bai, baina, bueno, dauko, oza, etorri dira Vomitorium ikustera, nire hainbat lagun ikusi nautela nik egiten dudan tekstu guztia frogatzen eta egiten eta sortzen. Eta daukon elementu berria da, hori aktina, historioa, audiovisuala eta elementu como adorno honeik. Asi que, oraindik ere tekstu guztia ezagutzen badezu, gauza berriak daude. Eta tekstua ez, bauzu ezagutzen, pues atope. Atope? Bai. Pues genial, eh? Pues primera, bueno, pues ya bukatze argoaz, ez dakit baduzun zerbait esateko, geratu zaizula horti interoan, edo... Bla, bla, abre pentsatu behar dut... Ah, Vomitorium podcasta! Hau ez dakizu, zukere ez! Hori ez, baina nik ez dakit, ja, atera den edo ez, edo... Ba, denboran, como bidaia zen ari garen moduan... Ja, godi, 2008 laura. Seguruenik hau zuen telebiztan ikusten ari zareten einean, 2008 laugarren urtean, mundu ez bada como bukatu, atera da Vomitorium podcasta. Dala toki bat, non, maidea daketa biok, batzen gara, eta gure artean egiten gau tontuan mikrofono baten aurrean, porque ez dugu, da literalmente Vomitorium izana da feten, porque gara bixo egiten en plan, konturatzen jakun dana. Edizino pixkatxo bat duko, baina da oso kutria oso andar por casa, kapitulo bat urtetzen da hilabetero, La Muerte eta La Muerteren arteko itxaron aldia edo, vale. Mosteko. Eta nire ustez oso divertigarritxada, baina oso pertsonala da, porque naz nila agun batekin hitz egiten. Osa, baina ez du zue berez showa egiten, baizik eta hau da, sin mas, zue gauzei buruzei, Ez dau bideorik, ez dau txistiak badaz, bai, porque txistiak fijo. Porque somos dos ridículas, baina ez dau gidoirik, ez dau preparaziorik, gare, ustez podcasten xarma pixka bat hori dela, ez dela, como, inoiz egon zale taberna baten, sartzen belarrixa como ondoko maian. Maravilla. Ba, hori da podcastan grine. Justo, leheno, aurreko gomiletuekin, itzen dugu pixkat, honi buruz ez, nola da,
maravilla bat, osea, batzutan, ari zara hor, ez, zerbait sortzerakoan, burua uste batean, ez ere egin, eske hau da, igual, pixkat, gero, jatzen duzu belarria eta bakarrik entzun, kalean edo taberretan gertzen da, dices, pero, eske, osea, realitateak, ba, daukan fikzioa, baino, vamos. Asko zure gehiago, eta gainera imaginau zure tabernan zure onduan eseri dienak izaten badia como una drogadikta de 35 años eta 25 urteko travesti bat hitz egiten sobre orgías y mierda y hemorroides. Así que es queda oso oso divertida reixa. Maravilla, ze guai. Entzun mesa. Ba, bai, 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 bai. Botako digo, es pistazo bat ez belarriat. Belarriktako bat emango diogu bai podcastari. Primeran, pues divina comedia, mila eski betortzea gatik. Ze guai ekartzea gaitik. Baina, horrein dauk azkeniko galdera, ezagutzen duzu formatua. Bai, ezagutzen dut, hemen bizi naiz. Aha. Praktikamente. Eta, irakurriko izuz, ezakit eta horreko galdizu, baina ez zu piperrek ere ikusiko. Ai, guztetan zit morda bat galdera. Bai, banekien esan diet, bai, bai, galdetu hori ze oso trebeada zukaldean. Orduan, irakurri. Zer zukaldatzen duzu zita berezi batean. Ba, behira, galdera honek badu kondizionante bat dela nire bikotia vegetarianoa dela. Esan dezaket nik uste dudana. Esan? Berenjena rellena. Ah, behira, hori hain nauen behin eta horregatxiko goratzen zare. Bai, ez dut egin, gelditu jaten berenjenaren kanpoko atala oso gogorra. Zer, ez denue sortu... Ez, claro. Egin nauen improvisauta. Zukaldian oso trebianaz, baina inoiz ez dut ezer begiratzen, bakarrik noia como por intuizion, eta zutan como kagau egiten dut. Baina, kentzen badu guerditxik vegetarianotasuna, nik pertsona oro jale bat impresionatu nahi baneuke, orain txebertan nago obsesionauta con la pasta marinara. Aha. Eite ditut nire txian tomatiakin, tagurinakin, tardauakin salsa bat, botaz ditut lau txirla, lau langostino, lau mejilloi, lau... como nola ditzen dira, txipiroiak, eta gero espageti batzuk un poquito de aceituna beltzak elditzen dira. I alkaparras? Ez dakit probaitxut aceituna beltzak. Jarri alkaparrak ere. Bale, bale, bale. Marinera geraten dira oso ongi. Ba, pasta marinera. Nau obsesionauta. In nauen beste gunean kamioikada bat, ondikan duko tetxian taperguera. Que guai! Jakin izango banue karrein. Claro, hemen dago taper bat, norbaitek jarri zuen taper bat. Geraten da oso astetik. Neri jo bak izango luketen moduan, ze astetik. Ba, ez da astetik. Zuri jo, ematen dut, ekarri oso lamaiketakoa. Claro, ez que hori zen puntua, itxegiten zuen nola bere bizitzan, aktore bizitzan, ba, izen beti emendikarat eta jaten zituen taperrak. Aien emaitea gaizuan. Baina, geratzen da superkutre egia esan. Bueno, baina hori da gure xarma pixka. Baina, exactamente, xarma leone. Bai, hori, nire xarma leone beti gogoan, goian bego, bai. Goian bego, eh? Mi bita iko leando. Está acabada, no, brinda. Nire flater estrella orain txabertan pasta marinara. Mari, bai, maravilla. Eta inoztu bihot nik aldera bat. Bai, exactamente. Emango dizut ezabatzekoa, klariona, eskolora guetatuko gara. Ia, lio! Bale. Ai. Bale, izan bida galdera bat oso ximplia, pixka bat decepcionantia. Eta ez daukona... Zergatik egiten dira patxak. Eh? Galdera honek ez dauko erantzun zuzenik, asik nahi dut jakin nola itotzen den urrengo pertsona. Wow! Atalz ezkizu adarroie zerbait denatik. Irakurria ulertzen den. Perfecto. Eta hor dago. Ai. Zein da zure ametxetako eriotza. Bai, nola gureko zenuke hiltzea. Bueno, pues, hau... Ez que ez dago erantzune. Ni pentsatu dut noizenka, eh? Mundu osoak esaten dago, ui, lokartuta nomen bitxartzean. Baina hori da pixka bat mierda. Bai, edo sobredosi batekin, ez? Horrelako subidoi batekin. Baina igual txungua izan bida, ez? Osa, nik inoiz esan ez drogau, baina porruak arraizan ditut, que teknikamente da drogarse. Baina porruak izan behar dira... Baina porro gehiagia dut zuzunia dago... Asi que droga gehiagia izan bida super horroroso, bai, eh? Ia, igual sobredosiak izan behar du... Ez dakit baina frogatze arren, ez? Pues a tope, bale. Baina irakurri nahuen artikulu bat, esaten dauela ez dagoela modu efikazik baten buruaz beste egiteko. Eta izugarra izutzen nago. Totalmente. Zubedak izu burura doazen, en plan, zure burura doazen estatistikoki. Persona batek bolatzen da benean bere burua. Bai, bai, bai. Euneko irurogeiak baino gehiago utz egiten dago. Bai. Utz! Bai. Ze utz! Fatal.
Kriston bilurra, pelikuletan da, puh, se acabó. Ya. Egia da, hori egia da. O sea, Kristoneko bilurra, ba, batuzta. Pertsona bat dagoela horren momentu txar batetik pasatzen, eta azkenean ematen du pausua. Super gogorra izan behar dela hori egiteko, eta de repente... Paralítiko da tu vida. Hostia, bai, bai. Edo tetra, plegiko esan nahi nuen. Bai. Bai, bai, bai. Edo Kristoneko min cerebrala, baina, bueno, honen inguruan ez da elkarrizketa. Ez, eta otziko dugu tema hau, Bai. Komedia! Komedia, totalmente! Bai, etorri ikustera, super divertida, realaz. Bueno, por cierto, Alexander, nizun, fijatu zara, gure platoa, negin dugu logoa bat, baina rendikan dauka bere xarma, Ezin dezut eskapa. Bere xarma, telebista xarma. Ezin dezut eskapa un monitore austuen gandik. Me encanta. Euk egin un lehen da biziko pantalla en aquel desban de Condestable, ja purtuen zan. Eta bai, me bai jaloizen dugu. Claro, es que ezin gara horretatik desentxufatu, es que bada gure droga. Es lo que... Gure xarma, gure estiloa. Oixa, gure etxeko marka, niria besala, baina luego... Xela telebista trash. Oixa da. Eta bola, ekarri dut ez ontak eixa bat, Faralsa. Ai, egia da! Eske, beti azten duzunez, ba... Ezen duten espero, baina ekarri dut da, kristoneko ontak eixa bat, baina da pixka bat berezia. Nahi dut... Egin gozu estriptiz bat. Kasi. Nahi dut zeuekin gelditzea, zerbait nire karreraren hasieratik akompainatu nahuena. Eta nire drag bezala daukodan akats bat, eta pertsona bezala bat zuten bebai, dala guztetan jatela gauza guztiai daukaten zuku guztia ateratzea. Ez guztetan gauza botatzea. Orduan, ez dudan nahi bota... Sindrome de Diógenes, vamos. Ez, porque zateo, ez ondikan ondo dao. Ah, vale. Adibidez, natilla bat azteterdik adukauta. Bueno, baina ondu zaitzen da, berdin da, bakitzu, edo... Noia, aurpegi honetan dazen makillaje produktuetatik, igual erdixa daukot hasi nintzenetik. Porque erabiltze dut oso gutxi, naz oso xurra, eta naz oso basurilla. En plan, gelditzen bada, como makillaje pixka bat dizkinen da... Eta gaur, hemen behar dizkituet nire lehenengo... Oh, betile postizuak. Honek izan ziren nire lehenengo xoa... Hor taperraren gainean, perfecto. Oie, eta jartzen baldin baditu guen... Taperrai, jarri zaiki, Bai, taperrari edo neri. Ah, bai, itxasen pegamentua daukio hondikan. Honeikin egin nagoen nire lehenengo xoa, eta gaur jartzera ninguen, eta zaut, hija, bi urte eta erdi pasau dira, ja. Eta erabiltzen dituzu orain dikantzia. Ez que jartzia kostetan jartz, porque daukie kostra bat, kolana, en plan, kola behin da berriro eta berriro jartzia na. Zerkitun jarri. Eta hor utzi behar ditut hemen, porque guai. Orain joan behar nahi zatxera, jakinez, ez ditu dala bota. Eman diet beste, claro. Beste bizitza. Biziklatu. Jo, pues nire justo kontrakoa, begira, oparitu zizkiaten. Faltxa batzuk, lan egiten nuenan leku batean jarretzen zigutela horreko makiajea eta bar, eta oparitu zizkieten batzu zirena como superonak. Pues año onak zirenez, ez ditut erabili. Ah, nik me da itxan otari! Eta ere zitzut honek, ditut igual lauka jaireki gabe, baina ere zitzut honek, krusti. Eta oin bestiak ez egin. Ez gara bau ja, porque oso itxu zian, beti llegi. Vale, pues agurtuko dugu ja. Bai. Bótaselo ja. Bani jue! Mille esker divina. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.